Gaurkoan liburu batzuk gomendatzera nator, eta horietako bat da Memoria de unos ojos pintados Luis Latxena. Bigarren Republika garaian, Gerra Zibilean eta Gerra Ostean kokatzen da. Eta pixka bat kontatzen du garaiko situazioa eta nola bizitzen zuten biztanleek. Gustatzen zait, ze ez da betiko maitasun heteropatriarkala eta ez da dena arroxa. Hau da, kontatzen du dena nola gertatu zen eta gauza gone eta txarrak. Eta horregatik iruditzen zait oso garrantzitsua dela irakurtzea jakiteko garaiko biztanleak nola bizi ziren eta zer bizi zuten. Beste berriz, La Reina Roja da, eta hau bai da fantasiazkoagoa. Baita badauka maitasun pixka bat, eta da beste gizarte totalmente desberdin bat. Eta orain txerotan 4 liburu daude, 4. argitaratzen da maiatzaren amaieran, eta nik 3 irakurri ditut, 4. irakurtzeko asmoa daukat, eta abestuek ere animatzen zaten.